mehatxuak direla, errusia dela, segurtasuna dela, ekonomiak behar duela, ez adarri jo. Kapitalismoak gerraren eta militarismoaren alde egin du. Langile eta herri sektoren kontrako agenda bat inposatu nahi digute, berriro ere. Horren aurrean, sakoneko agenda eraldatzaile bat behar dugu. Kalera aterako gara maiatzaren lehenean Zumaian, 11 aldarrikapenekin. Gerrari eta gastu militarra igotzeari ez. Privatizaziorik ez, kalitatezko osasun eta hezkuntza publikoak. Terminar con las políticas migratorias criminales. Etxebizitza eskubide bada, negoziorik ez. Bidezko trantsizio ekosoziala orain. Aberastasuna banatu, aberatsak zergapetu. Lan duina gure herri eta eskualdeetan. Zaintzarekin negoziorik ez. Zaintza sistema publiko komunitarioa garatu. Soldata eta pentsio duinak. Hemen eta denontzat. Maiatzaren lehenean, Valentziagatik hasita mobilizazioa egingo dugu, Ziterrietan. Langileo garelako alternatiba, Etorri!